Zorioneku Irulegiko eskufamatuan agertzen den hitzak kantu bat inspiratu dio. Maider Zigarroak bere bakarkako lehen diskoa atera du aurten, bidan den lasaia izenekoa. Izen horrek aipatzen du, lasaitasunen bira nahi zela. Badakizu hor ari gira eguneroko bizian beti eta gerozta gehiago ere egin gauzak eta hor ere nahi nuen ere pausatu erritmo hori. Bere musika proposatzea aspaldiko ametsa zen hiru soinu taldearekin 13 urte zibili den senpertarraren zat. Hainbat musikarik lagundurik, melodia goxoak sortu ditu, pop eta elektro giroak nahasiz. Nahi nuen nahastu gaur egungo soinuak eta akustikoak. Hasten naiz beti gitarrarekin, gitarra hotsekin. Bururaino ere maiten dut kantua, eta gero sekatzen dut ordenagailuarekin zer nahiago dudan. Maiderrek bere unibertsuan murgiltzea proposatzen digu eszena gainean, asteburu untan amotzeko bestetan eskainiko du kontzertua.